pirata bat irrizaingo sailean. Festa ez da urrun. Kaixo lagunak, zuek zuen gelak posterrez eta argazki zapainduak aldituzu, Ba nik nerea hankazkora dut, baina txukun jartzea erabaki dut. Horretarako nire talde gogokoenaren posterra jarriko dut. Eta txoko berezi batean nire lagunekin ditudan argazkiak. Baina nire lagun gogokoenen argazkiak falta zaizkit, zuenak! Badakizue, nirekin dituzuen argazkiak bidali, eta horrelakorik ez baduzue, marrazki eder bat egin, zu eta nik gu bilok agertzen garena, eta bidali irrienlagunak.comera!